Otzi, egunon. Egunon, bai. Itxaso atutxak esan dako entzunda, zer diozu, eh? Akordioa ia itxita dago jeltzaleekin, edo oraindik ez? Bueno, itxaso atutxak esaten duen bezala, oraindik firmatzea falta da, hori da guk larun batean esan genuena. Momentu honetan, guk uste dugu, gure ustez, puntu guztiak itxita daude, hitz egin dugu kargu banaketaz, hitz egin dugu proiektu garrantzitsuetaz, eta hitz egin dugu desadostasunak lantzeko protokoloaz, dena prestago eta gure ustez sinatzea besterik ez da falta. Itxasatutxak aipatu ditu, atzo, aipatu zituen oztopoak daudela, niri loguri, harrigarria egiten zaigu oztopo horiek zantikatik aipatzea eta Mio eta Mundaka eta bestelako herri batzuen egoerak aipatzea. Baita ere, bueno, ba, proiektu bat eraiena dena, eskualdeari eragiten diona eta gure ustez adostasunera iristeko lanak behar dituena. Kontua da, beraz, zuek diozuenagatik ia itxita dago, zailtasunak nabarmentzetzi dizuen EH Bilduk, ikusten duzu zailtasun horiek hitz egin duzuena arriskuan jartzeko adinakoak izan daitezkela? Gure aldetik itxita dago akordioa, Gernikatik Gernikarako dagokion esparruari, eta hori da negoziatzen hasi ginenean adostu genuen esparrua, Gernikatik egingo zela akordioa eta Gernikarako izango zela akordioa. Guk uste dugu hori, bere horretan komarik aldatu gabe sinatzeko moduan daukagula. Gorroñoren aurkako zentsura mozioa litzateke eta ondoren alkate nor eta gobernu taldean EH Bildu eta EAJ elkarrekin? Agaiztutakoaren arabera, alkaten dineo izango nintzateke, EH Bildu izan baitzen indar bozkatuena hauteskundeetan, eta gobernua partekatuko genduke EAJ Bildu eta gure artean, bai. Zentsura mozioa aurkezteko, erregistratzeko egunik pentsatu duzu? Hori sinaturaren ostean etorriko da, baina behin dena doztuta, lehen bailen izateko litzateke. Urrengo urratsak zeintzuk izango dira? Alegia, sinadura noiz etorri daitekeela iruditzen zaizu? Ba, gaur bertan batzartuko gara EAJ-ko kideekin, eta gure esperantza da horrela posoak emango ditula. Bilera horrek. Iruditzen zaizu, Gernika mailan jeltzaleekin adostasuna errezago dagoela eta Bizkaia mailara iristen denean hor zailtasun edo erreparo gehiago dituela EAJ-ak? No, ez daginik, adierazpenak nork egiten dituen eta nor nundik egiten dituen ikustea besterik. Ez dago nien aizartuko zein dan EAJ dituen mekanismoak erabakiak hartzeko. Baina harremanak Gernikako ordezkariekin leunak eta emankorrak izan dira banatze. Ba, Jose Ramon Buli, EH Bilduko bai, zerrenda burua Gernikan. Gauza bat, bai, gauza bat amaitxo horretik aipatu duzu Gernikan, bai. Zo argitaratu zen eraso sexista, sexu eraso larri horren kasua, eta aprobetsatu nahi dut publikoki adierazteko gure elkartasuna biktimari, eta deitzeko sare feministak eta aliente ikastetxeak deitu dituen mobilizazioetara herria joan dadin. Udaletxetik ere, saiatuko gara zerbait bideratzen, eta bozera mailen batzordearen urgentziazko bilera eskatu dugu, gai hau lehenbailen tratatzeko, eta udalak ere bere posizioa marka dezan. Ba, Jose Ramon Bilbao, eskerrik asko gaur gure deiari erantzuteagatik, urrengo batera arte. Eskerrik asko zuei, agur.